Pandemiako lehen zalantzak, minak galderak izua, agian honek zentzatuko du gure ibilera itxua. Guzti osoa luza dezagun, oraingo mina zarago. Tunel beltz horren azken luzean, argi izpi bat badago. Adiskidantzak, elkartasunak, atera gaitu aurrera. Galduta egon gintezke baina, beti guztiok batera. Gure ezinak, grinaz eginak, bat ginen eta bat gara. Estutasunak zinezkoago, bihurtzen du besarka.